duela mende inguru zioen Virginia Woolfek, idazleak dena duela kontra, idazten ari dena oso osorik atera dakion gogotik. Eta zehazten zuen askoz ere handiagoak direla zailtasun hoe guztiak emakumeen kasuan. 19. mende hasiera arte pentsa ezina baitzen emakume batek gela bat izatea norberarentzat. Are gutxiago zaratari gabeko gela lasai bat. Haren gurasoak txita aberatsak edo nobleak espaziren behintzat. Halaxe hasten zuen entsegu beteko aldarrikapena. Gela bat norberarena. Laroita amala urte igaro dira ordutik, eta Andrasko idazleak agian izendatu du etxean gela bat norberarena. Baina gero, bizitza iragazi zaio zirrikituetatik, eta hasieran soilik norberaren gogorako izan behar zuen gela ura, denen onerako gela bilakatu da. Arropak zintzilikatzeko barrun be, lekurik ez dutenen biltegi, gonbidatuentzako logela edota guztiak batera. Eta bizitzak denboraz blaitu du guztia. Ondorioz, Andrasko idazlea zahartzaroaren umezarora iritsi dela ohartu da. Eta 84 urteko amak alabengan islatzen duela bere ama beharra. Seme alabek soka berriez lusatzen dutela zilborestea. Tribuak ez duela zaintzaile berririk aurkitzen etxea gobernatzeko. Zaurgarritasun garaietan, ez dela dotorea aldarrikatzea gela bat norberarena. Hortaz, Andrasko idazleak gela nomadak bilatu behar izan ditu bere kogotik aritzeko. Wifi dun kafetegiak, liburutegietako txoko epelak, langune partekatuak, ertzetako bazterrak, leku bat bere arimarako. Iesbeteko gela nomadak izan dira, behin-behinekoak, baina berak ez du ies gehiago egin nahi. Andre idazleak etxe bat nahi du. Bere gogotik aritzeko etxe bat. Bere zahartzaroari gopatzeko etxe bat. Etxe bat norberarena. Thank you.
egun sentia, ilunaren argia oroitzeko. Udaberria, kukuaren bidaiaz ohartzeko. Pinporta, eriotzan jaiotza ikusteko. Kimua, enborraren izerdia xurgatzeko. Sinfonia, euritanten arritmia kantatzeko. Argazkia, osotasunaren zatiei erreparatzeko. Marrazkia, doanari mihia ateratzeko. Dantza, lekuen gorputza gogoan hartzeko. Olerkia, izkien isatxak iraultzeko. Ipuina, nork bere burua filmatzeko gogoa. Orekaren angeluak zabaltzeko oroimena. Gurarien inventarioa orekatzeko begia. Belarrien adurra usaintzeko sudurra. Mintzoen basatzaz jantzteko larrua. Azalen arimak birjosteko etxea. Eguna nitik gura idazteko. Andre idazleak ez du inor entretenitu nahi. Ahotsa eskaini nahi dio arrostasunari eta letrez liluratu nahi du urkoa, baina ez du inor entretenitu nahi. Eta ez da inork bera entretenitzea ere. Asmamena ofizio serioa da. Pailazoek mundua irautzen dute eta bufoiek angelu galduak erakusten dituzte obrarik entretenigarrienetan. Halaber, Andre idazleak badaki diruak eragiten diola noriari. Badaki energia berdearen benetako koloreak burtsan jokatzen duela. Badaki buruazki izatea mailegu interes altua ordaintzea dela. Osagai dagoen aroa maite du ordea. Ahotsak. Letrak, taupada. Zartzaroaren salara bidali nahi dute hautsak hartzera, baina bigarren eskuko dendara joango da bera. Praka erosoekin eta zapata hotxean igaroko du pasilloa, klik-klak, klik-klak, klik-klak. Eta akasdun jaka koloretsua erosiko du, tio bibora igotzen jarraitzeko lanbroa denean. Eta izkiriatu du. Erabilgarri ez dena ez da baliagarria? Eta gehitu du. Metraletak gehiago balio du kantuak baino? Aiztoak gehiago letra zail batek baino? Pentsatzea gutxiago alda neurtzea baino. Nork dio asmamenak ez duela ezertarako ere balio? Agian okerreko galderekin gabiltza. Pentsatu du. Agian ez da honek gehiago besteak baino. Agian gauzak dira eta nahiko aurra, elurra, ametsa, kukua. Agian ez da zertarako. Agian da zergatik. Eta nola. Nola aurra, nola elurra, nola ametsa, nola kukua. Erabilgarri ez dena ere zeharo baliagarria delako, gela bat balioen irautzarako. Gazte galdetu diote, nola iraunduen hamarkada ipuinetik bizitzen, eta erantzun nahi lieke sortzeak. Salbatu duela sarri, edo gogoak eskatu diolako aritu dela, bakea ematen diola asmakuntzak, libre izatearen antzekoa izanik, ez duela espero kanpotiko zorionik. Baina, arrazoi arinagoen aldeko autua egin du. Aurrean dituen hamar begipareak, bereak baino 20 urte gazteagoak direlako. Atsegin itxuran azaldu die, ez duela zagardoa atsegin, lo dagoela 10 orduko, oilarrekin batera urratzen duela eguna, bakarri paseatzeko plana beti datorkiola ondo.
parekoen irribarrea lortu du behintzat eta oraingoz nahiko. Ez da orain esaten hasiko nahiago duela solte ibili aldran baino. Ez da orain esaten hasiko inoren tristurak bazkatzeko joera duenez oka egiteko zorian oheratzen dela maiz. Ez duela dekretuzko oporrik gura, errutina zurrunegiek samako azkura sortarazten diotela. Ez da orain esaten hasiko ez duela inork kontrolatzea gura. Nahieran bizitzeko ez daukala zertan kontatu dena, baina bai agian asmatu eta berriro josi idatzi beste modu batean dena. Gogoa beti luzatu daiteke apur bat, bota die. Eta apur asko handi bat egiten dute. Gauean erabaki du urrengoan ere urreratuko zaiela. Amezkide berriak ezagutzea ez dela plantxarra. Landare berriak etxe berrirako. Izotza zartatzea daukanaren babes bakarra abia da omen da. Azpiko izotza zartatzea daukanaren babes bakarra ekina da. Ala bada. Goitik behera irudikatu du etxea Andre idazleak. Marra bat ganbaratik sotora eta sototik ganbarara gora behera gora. Goian pentsamenduen estantziak ezarri ditu biluzik argibistan, behean erraiak eta barrunbeak kokatu ditu gordinik masteka dezaten gaueko ilun ikara. Izuak arrazoia aurkituko du goranzko bakoitzean. Ilunikarek dabilenaren arrimoan onduko dute aditza barrunbeetan. Ganbarako eskailera zorrotza izango da, bakardade baketsua goietan ari delako beti. Beheko gelek freskotasuna ekarriko diote grinari, alferrik erre ez dadin arruntasuna. Goiti beherako etxea marrastu du idazle Andreak, baina beheti gorako norabidea gehitu dio gezi gorriz. Binomio fantastikoan maneiatuko da, aurra zibuluan ala, eskuak lokarrietan eta oinak erpin dilin dalan dilin, goia eta bea lagun min. Adur ona jorratzeko asmoa dauka. Desira zaharrak bat bateko ez hornitu, planoi oharrak eransten segi, egiazkotasunari baietz esan. Intimitatea lantzea izango du errebantxa, apetari kasu egin gogoak ematen diolako, amorruaz baliatu morroioak olioztatzeko, ekuazioak arindu isak eta iak aurkitzeko. Distantziak erakutsi dio zorbera duela ekiteko naiz desekiteko. Eta Andre idazleak bidaiari bizi nahi du etxean leiotik mendiak igitzen ikusteko. Plazer nanoak idanean, jeran
geranio gorriak balkoian. Jauntxoen baserrian bizi den emaztea da Andre idazlea. Jaiotetxetik lanera aldegindako alaba. Morroiarekin eskondutako Virginia da Andre idazlea. Gizona Ameriketara joan zaion bizi alarguna. Atzerriko diruekin baserria altxa duen emaztekia da Andre idazlea. Umea galdutako amakidea eta umekia bera. Etxea doaintzan eman zuen amama da Andre idazlea, etxe zain eskondu den orotarikoen jostuna. Bizilekua ukatu dioten neskamea da Andre idazlea, eta maior askoaren arreba zaharrena ere bada. Libre nahi duen nerabea da Andre idazlea, eta familia osatu behar izan duen emaztea ere bada. Alokairuan bizi den familia burua da Andre idazlea, eta ama bakarren seme alaba, hori ere bada. Gizonaren etxera joan den andrakila da Andre idazlea, eta andrakila izateari utzi behar izan dion urdanga. Alaxe da, kume jaio zen izakia da Andre idazlea, eta norbait izan nahi duen osagaia,
hori ere bada. Umontziak josten dituen emagina da Andre idazlea, eta umontziak usten dituen, edo zituen, Andra maestra. Hala da. Koroa ezarri zioten erregina da Andre idazlea, eta sultan erreduten sorgina ere bada, ala jaina. Ahateak zaintzen zituen neskatua da Andre idazlea, eta zaharrak hartatzen dituen etorkina. Hori ere bada. Gurdia ostu zioten titiriterua da Andre idazlea, eta txirringa zulatu dioten kluna. Barregarria alda. Aditz iragankorren arkitektua da Andre idazlea, subjektu gordeen kontramaistra. Ekilkoa. Intimitatearen sufragista da Andre idazlea, eta ametxen aktivista. Horra. Etxea ukatu zaion amandrearen amandrea da Andre idazlea, eta amandre guztien alaba. Ara. Transmisioa idazten ari da, haurtzaroko etxean. Eta konturatu da, zaintzarako egoitza bihurtu zaiola iragana. Amaren eskuak ahaztura dira arnaz estuan. Aitaren oinatzak aspaldi hormatu ziren hormako egutegian. Andre idazlea, bidaiari lausoa da txikitako salan. Jakak eta mantak ganbarara igo zituzten iaz. Lotarako ohea sitxak jan zuen pasaden udan. Urruneko damak habitatzen du bere kuartua orain. Andre idazlea lekuko sotila da umezaroko korridorean. Umeen umeak oinutzik pasilloetan, letrak kukuka gortinen ostean, zaharrak zahar Ikeako sofan, eta berriak berri eskaratzeko irratian. Andre idazlea begirale iragankorra da iraganaren egongelan. Irratia piztuta eta logela ilunean usten zuten umetan, haren gogoan egin zezaten abia musikak, irudiak, ahotsak, galderak eta isiluneak. Niniaren gogoa habitatu dute uinek gomuten denboran. Niaren ezur bilakatu dute bidaia, astelenetik igandera oporrak batak bestearen jarraian. Norbera maleta, norbera ekipajea, norbera gidaria, norbera asmakaria, irratia piztuta eta logeia ilunean, darrai Andre umeak, zahartzaroaren umezaroan. Esateke daukana, eratuko du ametxetan. Loezien bakoitzean, gaubela orotan. Horria, kuma. Horria betetzen ikasi zuen telebistaren hizkuntzan. Gaiak arruntak izanagatik erraza zen idaztea. Udaberria, santuak, ogibideak, bueltan gorriz, atxeak, ubeak eta beak, idatzi bostaldiz berba zuzena. Forma zen ikurra. Zuzentasunak markatzen zuen bikaintasuna. Forma zen ikurra eta ikasgaia izan formala. Egurra, estufa, tinta, luma, zikineko kuadernoa, garbirako kuadernoa, letra txarra, letra ona, kaligrafia, kulero erraldoien gomak herria, izan formala. Komunari, servizio. Maistrari, señora. Norbere buruari, una servidora. Kulero erraldoien goma apurtu da, kuleroa belaunetan behera, gomari korapiloa, izan formala. Buruketak eta diktaketak. 7x4, 28, me llevo 2, izan formala. Eskolan una basara, lista zara, izan formala. Eskolan ona bazara, librea zara, izan formala. Lista bazara, librea zara. Baina izan formala.
arrosaren petaloek antzaldatzen zuten maiatzeko loreak heltzen zirenean. Oraindik alergia atzerrian bizi zen eta beirak sumatzen zituen bihotzean. Artean ez zuen ulertzen egunen esan aia. Artean ez zuen sinesten lurruna eta behelainoa ipuine egin zitezkeela. Geroago etorri ziren asunak eta belarrak, beranduago ahalak eta egin beharrak. Idazlanen garaia zen, gaituz garaitzeko garaia ez dut hemen geratu gura. Udako iluntzeak ortuan, apunteak altzoan, liburuak beharen gainean, etxe bat nahi dut neurea. Ezetzari baiez, zalantzari hemen, bide zidorrak hasi ziren. Hau alda bidea, etxe bat da bidea, etxe bat norberarena. Adinkideak, txikitako lagun bilakatu ziren, ahatik. Erregutzen du, joandako aldiek, jarrai dezatela bizitzen inoiz iraitsikiko ez den etxean. Maite izandako guzti, gatik erregutzen du, amaiezin bihurtzen ziren udako egun luzeen gatik, pozaren etxean beti norbait egon dadi. Olatuen azpian galdutako jaiokabeen alde erregutzen du, urpeko zehaskan jarrai dezaten lo, lasai, bare. Aire berrien, aide. Esan gabeko hitzak, hiltzek bezela burunda biltza. Noiz egin hitz, noiz komunokatu, noiz amore eman, noiz amore ato. Ta esan dako hitzak, hiltzaie baten hitzalan gixan, noiz digatik, noiz bestengatik, noiz isiltasuna hausteagatik. Hitz guztien zabortegian galdu nuen, ta ez dut aurkitzen, ta ez dut aurkitzen egia nondik den. Zahor guztien oiztegi eta ahan galdu nuen, ta ez dut aurkitzen, ta ez dut aurkitzen itzori nondi. Aldamioak aldean oraindik, etxea ez da inoiz ofiziala. Epea aspaldi bukatu zen, punturako garabirik ez ordea. Tarte hutsa da igaro bidea, pasilloetan barreiatu da ondo eza. Aldi berri bat dauka Andre idazlea gordeta, aldamioen ostean, zartzaro du izena. Aurdun dago beraz, babes ofizialik ez ordea. Bitartean eta bitarteen korridorean darraizan, itxialdiak obrak alditu zituen.
bajak egon dira, grebak oztopoak ekarri ditu, gerrak dena eten du, gerrak dena karestitu du, gerrak dena irauli du, atzerapena daude, udaberrirako ezin da, ekainerako behar bada, udarako, abusturako, irailaren erdirako, ari gara gainean gaude datorren astean, datorren hilean, datorrenean laster, korridorean darrai Andre idazleak zain. Lokailu aurkarien errebantxa eratuko du bitartean. Ordea, aitzitik alta, esperantzari leio bat. Larun bat goiza da, otsoen hilean. Eta Andre idazleak otxeme itxura hartu du obra honetan. Maitasuna traje gorria frogatzen ari da, ordu batzuk barru bere urteurrena izango da. Larun bat goiza da eta eguraldi ona dator, marra arroxa mendien zuloan. Bularra taupaka, otximiaren enborrean. Portaleitxia, aldamioak aldean. Barrura sartzeko leio bakarra. Marra arroxa zerua zabaltzen hasi da, sarrera itxita dago obrakoa ez denarentzat, popatek araua. Leio bakarra zabalik, bat bi iru, utxemea aldamioen gainetik, bat bi iru, sartzera doa, sartzea dago, sartu da. Okupa bat naiz nire biharko etxean. Oroimena armairu bat da, hausnartu du bueltan. Baina benetako armairua ez da altzari arrunta bat. Ez da egunero zabaltzen eta ez da inori ere. Memoria berri irudikatu beharra dago. Oroimenean gordetako mikrofilmak irudimenaren argia soilik irakur daitezke. Ez du berea esaldia, baina ainondo eratua dago, pentsatu du. Memoria berri irudikatu eta irudimena oroitu, zehaztu du. Urratxa sendo bitarteko etxerantz. Bizitza berriek ez dute egitura karkailik gura. Memoria berrirudikatu eta irudimena oroimenez blaitu. Hiltzatu du Andre idazleak gogoan. Eratu. Asmatu. Sortu. Horretan igaro, igandea. Ohe bat erosio. Trabeska naiz zabaletara ezateko moduko ohea. Luma harinen epeltasuna ezarriko dio gainean. Ertzak aske. Ertzak aske utziko ditu bernak ateratzeko komeni denean, ertzak libre oinen lekuan burua jartzeko, buruaren lekuan besoak zabaltzeko eta besoen lekuan bihotza ezateko aske eta bare. Ohe bat erosi du, esanak eta ekinak besarkatzeko loak alde egiten dionean. Zena eta dena albo banatan kokatzeko asmoa dauka hotzak dagoenean. Eta datorrenari lekua egiteko intentzioa. Beregan lora dadin loaldi bakoitzean eta amets guztietan. Ohe bat erosi du. Eta birentzako dela esan diote. Halaxe da, erantzun die. Neuretzat eta neure buruarentzat. Hala ere, lagun hitzari leku propioa egingo dio. Adinkideak txikitakoen apalean. Ikaskideak hasi berrien arasan. Pisukide guztiak bitartekoen kutxan. Apalategia enkargatu du besteentzat. Amezgileen txokoa izango da. Beherengo apalean sormenaren ametsa partekatzen duten kideentzat utziko du.
erdikoa, kide izanik, sormenaren ametsa partekatu behar izaten duten lehiakideentzat. Gorengoa, kide naiz lehiakide izan, sormenaren ametsak salbatzen dituen aizpentzat. Neba solteren bat barne. Itzen arkitektura eta barrunbeen diseinua gauza bera direla, ohartu da. Barrunbeek argitasunaren erotika maite dute. Baina merkatuak izarrak gura ditu plazak argitzeko. Pobreak arkupeetan geratzen dira izardunen kableak lotzen. Pobreak izarrak amesten geratzen dira bitarteak betetzen, bitartei bea. Eta bitartean datoz jaiotzak eta heriotzak. Bitartean erorketak eta altxaketak, bitartean igoera, garaipenak eta okerrekopenak, bitartean batzen dira urrizkiak eta atzizkiak, bitartean afektuak eta oskirriak, bitartean izuak, bitartean tolesak eta izurrak, bitartean galtzen dira iraultzak eta oroitzak, bitartean pizten suteak, mareak eta lotxak, bitartean heltzen dira nekeak eta gerrak, bitartean atorrak eta irradak, bitartean sikateak, bitartean estekak, estenak eta esdeusotzanak, bitartean doaz arnazak geldiak, arnasa galduak eta arnasa endekatuak, bitartean gurariak eta hieneak, bitartean nahiak, ahalak eta alabeharrak, bitartean elurra, kukua, enara eta ura, bitartean nahia eta gura, bitartean eta bitarteetatik ura, eta bitartean korapilatuz doa, azte burua ospitale beroan pertsianak itxita, atea zabali makinako kafea hartzen, eta soinurik gabeko telebista aurrean. Ahopeko berbeta arrotzean kontatu dio amak gaueko ipuina, eta irribarrez erantzun dio alabak amarena eginda, egin lo, gaua da eta. Bezaulki lusatuan etzan da laugarren esko unetik bueltan, ze ordu da, galdetu dio amak, ama biterdiak. Atea ireki du erizainak, tori pastilla hemen pertsia orain antibiotikoa gabon, txixa egin nahi du, amak. Alabak ez du ipurdipeko txatarekin asmatzen. Komunera joango gara? Bai, hobeto. Ez dugu txirrini joako? Ez, aldugu, bai. Oetik altxatzeko komeriak bat bihiru, ipurdia mugitu bat bihiru, besoari oratu bat bihiru gora. Ondo, orain hankak behera eta zapatileak oinetara. Iepa, gorputza berriro oera. Tranki, heldu neuri. Nondik, samatik. Bat bihiru gora, bitxia da ama goetik altxatzeko indarra egin behar izatea. Bat bihiru goearen bizkaraldeak gora, orain hobeto, zapatila bat gero bestea eta gora. Bagoaz, bat bihiru heldu niri nondik, besotik, beste eskuaz goeari tipitapa bagoaz. Ai, bernan behera dator, lan basa eskatu beharko da, trankin garbituko dut. Bat bihiru zapatila busti zaizkioa mari, bat bihiru sandalia busti zaizkioa labari, bat bihiru berdin dio, tipitapa hemen gara. Nonda komuna, hor, argia hemen. Tranqui, neu piztuko dut. Eman buelta ama. Norantz, ipurdia komunera. Itxaron, heldu neuri, gure lorik ez dago ama. Kamisoi aurrera karri, bat bihiru apatxe. Ondo, ai, txixa joan da. Ze ordu da, urdu bata inguru. Haikiko gara, itxaron, igual gehiago dator. Txixa, ez bestea. Ondo ama, tranqui, ama, badator, edarto, bat bihiru, ezin dut pentsatu, alabak. Ezin dut pentsatu, ezin dut hori egin. Ezin diot ipurdia garbitu amari, bomba zero usain amaitu duzu, ez, pixka bat gehiago. Ondo ama, tranquil, hobeto loengo duzu, bomba zero usain amaitu duzu, ez oraindik, tranquil, bomba zero usain, ja, bai, ondo, bai, zeu garbituko duzu, bai, hartu papela, gure lorik ez dago ama, toalla guztia ama, hartu bai, kantzatu, tranquil, neuk egin godut, kantzatu, jarri barriro, bai, bat bihiru, ondo, bai, hartu arrasa, bai, bat bihiru, bai, sudretik hartu, eta haute bota, bai, bat bihiru, bai, jaiki pixka bat, bai, olaxe, ederto, bai. Inoiz egin gabea egingo du alabak, bat bihiru ipurdia garbituko dio amari, bat bihiru ondo listo bomba, tapa eseri tapan ama, toalla guztia ama, bai, garbitu eskuak ama, bai, edarto, ikusiko duzu, ze ondo lo egingo duzun, bai, ze ordu da, ordu bat aterdiak inguru, bomba, zero usain, bat bihiru guazen oera, bai, eldu besotik ama, bai, mugitu hankak ama, bai, gizketari oratu, ama, bai,
aurrera goaz ama, bai, tranquila ama, bai, tipitapa ama, bai, ondo, bai, buelta, ipurdia hoean, ama, bai, jar, bota burua, ondo, orain hankan, bai, zapatila fuera, bai, bihar garbituko ditugu, bai, bat bihiru oinak orea, bai, itzera garbia, ondo, ondo, zamara, bai, bai, gabon ama, gabon, zer ordu da, ordu bat aterdia pasata, ederto, orain alagak txisa, toaia lurrera bomba, oinak bihar, eskua garbitu lotara hogeita bost grado, ospitalea da etxea, bitarteko etxea, txikitako etxea, amaren etxea, arnaz, arritmikoa eskerrean, eta leio irekia eskuinean, bezaukian ezan, bat bihiru, begiak itxe, bat bihiru, atz lodia erastunera, bat bihiru, hor dakora piloa, bat bihiru, amaieraren hasiera, bat bihiru, tristula, bat bihiru, urrengoan negar. Ondo egon zaitezen, kura dut. Ez dezazun sufri. Jakinean nago, zu ondo ez bazaude, ni ere nagoela ondo. Neure sufrimendua ekidi nahi dut orduan? Neure sufrimendua ekidi nahi dut orduan. Batzuetan dena amaitu dadin gura nuke, mini gabe, esturari gabe, lasei ama, hartu arnaza. Batzuetan dena amaitu dadin gura nuke, enbor eta adarrez inguratuta, eskutik kantuan, amapola, lindizien amapola, erromeri hartan bezala, bitarteak nekatzen nau. Demoraren tempo ia atzeman ezinaren eragin geldoak, taup, eta batek jakin noiz berriro, ez deusaren presentzia suntxigarria dakar taupa da isolatu nagiak. Letra gangarrez idatzi ditudan berbak era bat antzuak egiten zaizkit. Oiuak mutuak dira, funtsak iarrak, ezinak meharrak. Enara zaurituen gizara mugitzen zara hoean. Ara eta ona leku bila, urrezke, txikitako amari deika. Alegina egiten duzu, mokaduari eragiteko, badakizu goze ezaren biharamunak laino beltza dakarrela. Eskuinetik eskerrera daramazu ahoan tortillaten edorkada, ezin irentzi. Eskuinetik eskerrera ogizatia, ezin bigondu. Urpixka bat, gogoratzen duzu zesaten zenidan. Aldena eta egunean egunekoa urrunegi joan barik. Ba hoxe egiten dugu. Urrunegi joan barik zer behar duzun atzematen saiatu. Orrastu, garbitu, audifonoen pila aldatu, azazkalak moztu, kokospeko ileak kendu, ordezko hortzak beratzen utzi, kolonia bota, soineko aldatu, ezinari ipuina asmatu. Zeure ondoan egon. Ama. Esnekiak eta ama. Txuria gora, txuria behera, lamiak, arroz esnea, natillak esne gaina, bizkotxoa, madalenak, kolakaua kafesnea, esne beroa, esne hotza, flana eta plana. Esnekiak eta ama. Domeka, iraia, goizeko amaikak.
izara brodatuen altzoan emandu azken atxa Andre idazlearen amak. Umeak sortu ziren gelan, seme alaba jaio ziren gunean, gizona hiltzen ohean. Alabekin pasatu azken gaua argi txikia piztuta. Bertatik idatzi die Andre idazleak lagunkidei, gugan darrai. Esnekiak eta ama, Tomeka, Iraia, goizeko amaikak. Izara brodatuen altzoan emandu azken atxa Andre idazlearen amak. Zerua, urdin, leioak, zabalik, gortinak, airean. Umezurtz geratu da askatasuna. Atzetik berriz etorri zitzaidan aurreratzeko aigoan nuenian eta ondoren beste bat aurreratzen ikusi nuen. Txikitik handitzen hiltzeko jaiotzen dira itzal guzti hauek aurreratuz da handitu lausotzeko geroa birsortzen behin eta berriz ene itzal hauek jakin izango lehen eta berriz ta berriz lehen eta berriz kale utxeko gau eta ahan parola aregi datorren udaldia diasporan igaroko du. Berdin dio, berriro negura itzuli behar bada. Itzen musika marrastu, ipuina kontatu, zertarako aur poesia, gorputza eta euskara, nola izan sortzaile euskaraz. Izenburu asmatze hutsak gogo betetzen du. Zahartzaroaren etxeko giltzak ematen dizkiotenean, euskaraz bizitzea aukeratu duten munduko arima solteak bizitatzeko modua ideiatuko du. Distantzia eta denbora idatzi nahi ditu eskuz, diasporako sukalde edo euskaraz batean, matea, tea edo kafea hartzen duen bitartean. Aititaren sasoiko zergatiak gogoratu, amamaren aizpa non sustraitu zen ikertu, kimuen ahotsak dezifratu, arnaza itzuleratik hartu bota eta ekin berriro. Datorren udaldian diasporan igaro nahi du Andre idazleak. Distantzian perbiztu gura du hizkuntza txikiaren handitasuna. Berriro maitemindu. Amaren heriotzarekin hasten da norberaren zartzaroa. Amaren heriotzarekin berresten da norberaren heriotza.
Eta oraindik Zarzarorako etxeak babes ofiziala falta du eskritura sinatzeko. Txikle luzea da agonia. Ezinaren aria, bizinaiaren aurka dabil olatu talkan partida galtzen Andre idazlearen zainetan. Huts. Beti huts. Txikle luzea da agonia, baina eluke partida hor amaitzeri gura. Lokailu berriak eratuko ditu albainua luzatzeko, ipuin bat itxarunaldia laburtzeko. Gerra izango da gaia, naia eta ezina, parra. Gerra amaitzeko intentzioz abiatu da Andre idazlea ba, baina mugan gelditu dute, nora zuaz. Gerra amaitzera, barrez hasi dira mugaren zaindariak, komeni denean amaituko da gerra. Komeni nori? Sistemari. Liburutegira joan da gero, gerra irakurtzera. Tristura, beldurra, gozea, mina, gorrotoa eta ezina aurkitu ditu negarrez modu ederrean kontatuta. Sistemaren begiak bilatu ditu. Komikietan, albumetan, poemetan, ipuinetan, eleberrietan, entxeguetan, biografietan, eskutitzetan, bila eta bila jardundu Andre idazleak sistemaren begien bila, baina ez ditu inon aurkitu. Imaginatzen saiatu da. Oraindik ez diren gauzekin egin ohi duen modura, imaginatzen saiatu da. Sistemaren begiak imaginatzen ahalegindu da, baina ez du ezer lortu. Mamuek begirik gabe ikusten dutelako izango da, pentsatu du. Gerraren minak irakurtzen jarraitu du liburutegiko txoko epelenean. Sortzen diarduenak ez du gerrarik eratzen, jaso du oharretan. Ez du gogoratzen ze kuadernotan. Gau argitzen ari denean isten dira betazalak ta izan dako amets gura ez otezan erreala bizi ginen deiratu behin begiak lurrean zurrun gaua iundu baino lehen zeinek ez du nahi zartu tu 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 tu. Thank you.
Andrei idazleak ateak ireki ditu etxe barruan lilura jorratzeko, baina zu zubi altxagarria jarri du atarian intimitatea babesteko. Lilurak eta intimitateak gurasoen premia daukate azten jarraitzeko, eta gurasorik ezean etxe bat bizitzari baiez idazteko. Krokodiloak gobernatuta daude. Sortzeak berbizten gaitu. Idatzi du zahartzaroaren etxeko sala berrian. Oharrak oskailuaren atean. Goizero apur bat hazi, zorion tanta bat lotarako, nahiak egosteko labea prest, etxiak ezaitzala harrapa hortosi gauerdian. Kontagaien ahotsak bereizi egun sentian, apartekotasuna zizelkatu kosaritan, aditze papera kendu bazkalostean, apeta garanduz horria bete arratsalde biluzian. Pasamortua eta itsasoa entxegatu lotan, minari soinekua erantzi gauerdian, izua astindu ularrak jotzean, euria egin lehortea datorrenean. Sotiltasuna askatu eguna janztean, zoria albaindu atea iztean, inertziari iskin egin ezina sumatzean, ekinari muin erlojua austea. Agian hobeto leudeke desira gorria eta larrua zutan. Agian dotoreago legoke esatea, garretan eskondu zirela eta maitasunaren kolorea gereziena zela. Baina ez zen alakori gertatu. Traketx hurbildu ziren zirrien zirrikituetara eta erabe eman zuten lehen hitza eta bigarren muxua alokairuzko pisuan. Maitasunaren izenean bidaiatu zuten auto zaharrean. Kanpindenda askean tolestu zuten azala. Asko lagundu zuen mendiak, teberua termoan, patatapurea zu txikian, txokolate ontzak aldapan, zaku irekiak lotan. Praktiketako maitaleak ziren, praktiketako idealistak ziren, kontra egiteak batzen zituen, nekea etorri zen arte. Ez egonkortasunak ez du guraso baimenik ordaintzen. Hala ere, utopiei helduta jarraitu zuten lokailu aurkarien defentsan, ahaleren ziburuan arroz integrala jaten. Bakoitzaren nia gobernatzeko lekuri gabe jarraitu zuten munduaren nanopartikula izaten eta elkarren maitala izateari utzi zioten. Bai, agian hobeto leudeke azerre gorria eta larrua zutan. Agian hobeto emango luke esatea leiotik jaurti zituztela urrezko erastunak eta zilarrezko esteiak. Baina ez zen alakori gertatu. Kontuz habitatu zuten bitartealdia umea azteko eta zuhurki erdi banatu zuten ondare urria bakoitzaren nahiak ez zezan suntxi guztien ahala. Auzokide izaten jarraituko dute nork bere etxean.
gorrotoak ez dauka lekurik maitasun honen ilobia. Ahatik. Merkatuak eskatu dio agerian egoteko eta etiketan jartzeko galdera ikurren erantzuna. Merkatuak galdegin dio zehazteko, zenbatzeko eta biltzeko titular berean betiereko ituna. Merkatuak galdatu dio opatzeko, igotzeko eta konplizeak bilatzeko atseginen sarean. Merkatuak esan dio erosteko, mauka-mauka irenzteko eta minak sendatzeko urgentzietako atarietan. Merkatuak iradoki dio batzeko eta biderkatzeko nahieran, noiz nahi eta edozelan. Merkatuak eskatu dio lehiatzeko, markatzeko eta garaitzeko alduen guztietan. Merkatuak esan dio txioak zaintzeko eta zaharrak ahazteko, merkatuak defentsan inbertidezan. Merkatuak eskatu dio mundua entretenitzeko, merkatuak mundua suntxitzen duen bitartean. Andre idazleak ezin merkatuari muzin egin. Leku saldatuko ditu altzariak. Berea du etxea orain. Larruak diotxu. Usteko leku bat urkoari. Bestea joan zirelako gaudelago hemen. Esan eta izan, joan eta etorri. Larruak diotxo. Usteko leku bat zauriari. Ikasle txarrena izan da ere, inork ez duela urterik errepikatzen hemen. Larruak diotxo. Inoiz ez dela ezer berdin, ez neguaren bihotza beti hotza, ez udako arratsaldea beti ere beroa, ez gauerdia erabat iluna, ez musu hotza guztiz arrotza. Larruak diotxo, usteko leku bat laiotzari. Berandu egidela kukuarentzat eta urrun dagoela elurra leran jaisteko, agian nahikoa dela adiz bat lastana biderkatzeko. Larruak diotxo, usteko leku bat anabasari. Garaiz kanpo dabilela esandako guztia ukatzeko. Aspaldi izan zela berandu eta iristear dagoenak ez duela atxedenik hartu nahi gaur. Larruak diotxo, usteko leku bat baoari. Gaitzespenean ustai izateko, afektuetan atx, ilunetan amo, nekaldian pero. Larruak diotxo, usteko leku bat ezustekoari. Gravitatea azaldu zuenak, bazekiela mundua beti egon dela zintzirik. Erritmo disonantea dario, zirrikituari, aldizkakotasunak galeria oso hartu du beretzat, kanpo barru ibiltzeko gortinen artean ageri ezageri. Hauskortasuna bizitzen geratu da konbidatuen gelan, eta egonarri ona ekarri du abia ez ahazteko. Esku bat da atxa. Garapena estain bea dago. Argia isotu du edertasunak idazlearen zahartzarorako etxean eta oparotasunez bete du ataria harridura ikurrik ez galtzeko. Limurgarri doa arratsaldea inauterietako igandean. Landarez bete da lautasuna
konfiantzari kasu egiteko. Uluka ari da otsoa ipuinen elurretan, eta berogailua piztu du Andreak etxea idazteko. Jertxe luzea, pertsiana otzantzeko. Bare da denbora. Denbora geldi da. Handia denean, okindegi bat irekiko du etxepean. Kooperatiban. Pentsio txatxua osatzeko, bakardadea partekatzeko eta ametxetan jarraitzeko. Dagoeneko interesa erakutsi dute bizpairu lagunek, hiru musikarik eta bi idazlek. Ogia izango du, oinarri. Ogiak ez du asko ematen, baina goseak entzen du eta usain ederra zabaltzen du bazterretan. Saltzen ez denarekin ere, jarra daiteke norbait elikatzen. Oinarrizko opilak eta kafe xigortu berria izango ditu. Mostradorea eta sala handi bat mai desberdinekin, banakakoak, bikoak, laukoak eta luze-luze bi kuadrilla eta familientzat. Benetako pianoa. Egurrezko oholtza gainean. Eta hormetan eskuz egindako irudiak eta argazki asko. Poematxoak oparituko dira astean behin opilen barruan. Ostegunetik igandera emanaldi txikiak. Bonoak sortuko dituzte. Opilak, kafea, musika eta ametsa. Ondarrak banatuko dituzte, gaur da atzoko geroa. Propinak lokala berritzeko izango dira. Zorion deituko da. Etxe bat. Abiaren babesa. Bake operatzailea. Aukerako ohikotasuna. Nondik abiatu berri bat. Nora itzuli atsegin bat. Ezeren faltarik ez? Dena bertan. Dena bertan.
dena bertan. Gracias.